Bueno, eta dakixo morun, garai baki hau zein dan, baina joko honen parte da, eta galtzaile bat esan bideu zein dan. Bi bikote, baki hau ez dizena heldu arkure, eta eurape bakixe zeintzut izen, Andone eta Zurine, eta Jabata eta Naroa be esase heldu arkurretara. Zer esateko, Andoni? Zer gutxi. Buzeo ez da nerea, o apnea ditu da modun. Ia ito naiz pare batetan. Andoni alare sokan gainean egontzea, justo, Ja. Eta Zurine, aldrebes aukeratuko zenuten bikoteaz, ustezu hobeto ingo zenukela? Harro nago behataz, saiau da, ikusia saiau dela pila bat. Hori, gaizki pasadun puntu batera arte. Eta buteo etzan berea, bagenekin, gaina esate genuen, honeatorri baino lehen entrenatzen ibili gehat, esate genuen, malosea justo buzeo eta beakin beharra buzeo eta justo, lehenengo proba eta kasualidad, bueno. Eta Jabata eta Naroa zuek be, Jabata, ez duzu lortu, bardin gelitxuaz. Bueno, bardin, ni pentseta bat ez, guk behintzat kordela atera dugu, beraiek ez, ordu punto bat aurrerago geratu gara. Bueno, trampa, eurak ez da benein trampa bat be, hor tarteko gizu. Baina trampa hori be, gorriei esan. Eta nintzako ez da trampa, igual, oza... Baina hori, bisoka lortu dabe. Guk be. Gero, bigarrenakin. Ja. Bai horrengatik proba galdu aldezake, baina guk ni pentseta bat behintzat kordela lortu dugula, bi zatiak lortu duguz. Nik uste momentua iritsi gala, irabazia dazkaun bezala galtzaile batzuk behar ditxeu. Sokik ez ezute atera, Andoni eta Zurine, zue bintzat bat atea ezue, modu egokin. Así que Andoni eta Zurine, zuen aventura hemen bukatzen da. Que se me garren aizu. Bueno, nik bera ezagutzez, eta begonek berekin ez. Osa, nik kriston pena emateik jopeak, kriston ilusia itezean, programak. Baina ez denai bera ere kulpable sentitzea horregatik, porque azkenen bikote modun etorri ginean, behai tokatu zaio justo buzeoa, ez zaio ondo ematen, zaio punto, etxera eta listo. Aukeroketa horretan hobetu ikuste zuzu, egon bazine lehenengo fase horretan? Eske baina ikusita inorrez dala igo, bai, zeagian sokak lortuko genitun. Baina, klara, aurretik ez dakizu denokola geldituko zialapean igo gabe. Bueno, aventuria hemen amaitzen da zu ontzako. Bueno, berri hau jakitean nola gatu zate? Ni oso triste, baina, bueno. Ni tristeago. Espero zen duten. Txeba. Ez dulako eta bat atera. Arazoa zen, ni ezen ez jaitsi, ez nahiz jaizten. Bidikak ez diate ematen. 2 metro bakarrik zeuden, Andoni? 2 metro ez jaizteatik, Ez zenun ikusten bai edo bai inbertzen nula, kanpo atera arnasa hartu, zentratu, fum eta... Arroka, saiatu nahiz, igotzen, dena egin. Iaia hor bitan oso gaizki pasatu. Gaizki ezin arnasa hartu. Balda 2 metro, ez 20 sentimetro korretan. Baina... Eta zeuk hor, buelta egin emonda baina, hainkekin eta sokatik ezinen heltzen berarte, sokatik lagundute bez? Nik topatu dituan sokat dena zeuden harrian lotuak. Mutur bat egongo zan, ez? Goraka. Harri guztitan zeuden, soka guzti muturrak goraka zeuden. Horkoa, nik topatu duana... Zuri topatu zaizuna, justo ez. Zangoa, zakit. Zuen aventura bukatu da, zuen txabalara juntzaitezkete, zuen gauzak jaso, así que animo. Juntzaitezkete zuen txabalara. Agur naufragak. Triste. Oso triste, baina, bueno. Etxeagoaz, pozik, eta ez nahi bera sentitza kulpable nire tristuraz, porque azkenen bakitan eman dula, ezin izan dula, eta listo. Baita errudun sentitzen naiz, ez eta berak nahi ez. Gehiago jarraitu nahi, eta ezin. Baina, bueno.